Polemika piztu da ETB-ko Euskal Kantuen Gaua programa dela eta emeretzi legebiltzarkide Ruper Ordorikaren Zaindu maite duzun hori kanta abestu dute eta Oñatiko kantariak adierazi du inork ez ziola baimenik eskatu. Hauek izan dira zehazki Ruper Ordorikaren hitzak. Inork ez zidan baimenik eskatu. Kexaren ondoren ETB-k erabaki du legebiltzarkideen izaerari asko hobeto egokitzen zaion ereserki hau erabiltzea. Ni guai naiz. Neren lagunak guai dira. Neren lagunak ez direnak oiek ez dira inordaz ere guai. Guai bizitzen gara. Guai drogatzen gara. Sartzen ditugun rayitak eren dira guai. Bla, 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 bla. Guai garen ez gure eritziak dira guai. Besten eritziak ordea, oiek ez dira inolaz ere guai. Guai jazten gara, guai jaten dugu. Gure asmoak dira guai, gure ekimenak dira guai. Besten ekimenak ordea, oiek ez dira inolaz ere guai. Egiten ditugun tertuliakaren dira guai. Joder, ritmo honekin kristongo jarri zain legebiltzarkide izateko. Mani joa eusko ekintzan afiliatzera.